Zer dugu gazteok esateko? Maianek, hurbiletik ezagutzen ditu Euskal Herriko Gazte Proiektu Komunikatiboaren joan etorriak. Kazetari, kulturgile gazte, ikuspegi desberdinetatik begiratzen dio egungo komunikazio paisaiari. Etengabeko mugimenduan dagoen munduan, pausa bat pentsatzeko. Nik uste dut komunikabide nagusiek orokorrean ez dutela gazteen ahotsa kontuan hartzen, eta gaztei buruz hitz egiten dutenean ere tamalez ez dutela gure iritzia kontuan hartzen, edo haunitzetan gertatzen da hori gaztetaz hitz egiten dutela, baina guri galdetu gabe, ez? Talde zapaldu askorekin gertatzen den bezala, eta orduan nik uste dut zentzu hortan garrantzia dula gazteok ahots propioz hitz egiteak. Azkenean gu ez baldin bagara gure ahots propioz hitz egiten dugunak, beste batzuk hitz egingo dute gure partez, eta normalean beste norbaitek hitz egiten duenean gure partez, gure ahotsa desitxuratzen da, ez? Errelatoaren edo kontakizunaren gaia nik uste dut pil-pilean dagoen gai bat dela, ez? Adibidez, Euskal Gatazka deitzen zaionaren kontakizunaren gaia pil-pilean dago, eta ikusten da ze eztabaida sortzen duen, eta horren erakusgarria adibidez zenbat serie, dokumental eta kontuari diren sortzen horren inguruan, eta ze garrantzitsua den kontakizun hori, hain justu baliabide pile bat ari direlako jartzen horretan, eta eztabaida asko sortzen dutelako. Zerbait kontatzen ari garenean, zer kontatzen dugun eta nola kontatzen dugun oso garrantzitsua izango da, horrek berak errealitate bat sortzen duelako. Adibidez, bi komunikabide ezberdin hartzen baditugu, demagun, berria bat euskarazko egunkari bada, egunkari nazional bada, eta Euskal Herria osoaren 7 probintzien errealitatea kontuan hartzen du, eta hori kontatzen du etengabe. Eta orduan, ari da marko hori indartzen, eta orduan ari dizu esaten Euskal Herria errealitate bat dela, ez? Orduan, dependetazuk zer irakurtzen duzun, edo ze irrati entzuten duzun, edo telebista berdin zait, horren araberako komunikabide horrek daukan ikuspegiaren araberako errealitate bat jasotzen duzu, eta horrek berak errealitate bat sortzen du, ez? Ez dakit esplikatzen nahi zen. Ez hori, orduan zentzu hortan, bai, kontatzen duguna gara ere bai uste dut, ez? Eta orduan oso importantea komunikatzea, guk nahi duguna komunikatzea, eta guk nahi dugun bezala komunikatzea, ze bestela gure partez beste batzuk komunikatuko dute. Eta aipatu ditut hainbat gauza, balioekin zer ikusia dutenak, edo markoari, herri ikuspegiari dagozkionak, baina hizkuntza ere beste gakoetako bat, ez? Ze hizkuntzatan komunikatzen duzun, hor ere beste errealitatea sortuko duzu, ez? Euskarazko komunikabideek laguntzen dute euskararen normalizazioan, horren erabileran, eta kulturan berdin uste dut garrantzia dula gazteok gure ahotsa eta gure kontakizuna eta gure bizipenak islatzeak, ez? Ez niri gertatu zait, dula gutxi kaleratu dut liburu bat, protagonista gaztea da novela horretan, eta niri berez atera zitzaidan, ez? Gaur egungo gazteen erreferentziak eta sartzea, edo nire belaunaldi inguruko pertsona batenak, eta harritu duen pila bat, jende gazte askok errandidala eskertu duela pila bat gazte baten perspektibatik kontatu izana, ez? Nik nahi gabe egin nuen, baina nik uste dut agerian uzten dula, nola igual dauden beste liburu batzuek edo beste kultura adierazpide ezberdinetan zaintzek, ez?
igual ez dela inbeste gertatzen eta gazteok eskertzen dugula gazteek kontatutako zerbait jasotzea, ez? Identifikatuak sentitzen garelako ere eta hor sortzen da zerbait, ez? Nik uste musikan berdina gertatzen dela ere, bai. Osea, musika talde gazteak zeba gustatzen zaizkigu, besteak beste, sortzen dituzten hitzen bidez eta kontatzen dizkigutelako gauzak gureak direnak ere, bai, ez? Eta orduan identifikazio hori gertatzen da. Nik uste dut demokratizatu direla asko komunikatzeko moduak eta bideak alde batetik, adibidez, sare sozialak erabili ditzakegu gaur egun eta gutxi gorabehera telefono mugikor baldin badaukazu, edozeinek erabili ditzake, edozeinek sortu dezake kontu bat, eta ematen du ez, hori demokratizazio bat edo ematen dela, ez? Baina, nik uste dut pixkat trampa dagoela hortan, ze hortan ere gauza guztietan bezala baliabide gehien ditunak, bai diru aldetik, bai denbora aldetik, izango du gaitasun handiena hor egoteko eta hor nagusi izateko, eta ze arrisku bat ere baute sare sozialek eta horrekin lotuta dagoen gain informazioak eta dagoen itsaso zabal hortan edo zuk egiten duzuna gelditu daitekela pixkat ikusezin edo, ez? Eta orduan asmatu behar duzu ongi nola egin eta uste dut ez dela erresa eta aipatu bezala baliabide faltarena izan daiteke arrisku bat, ez? Beste alde batetik uste dut dauzkagun baliabide mugatuen barruan beti asmatu dugula gauza txukunak egiten, dauzkagun baliabideak kontuan hartuta, eta uste dut hor garrantzia berezia dutela sormenak eta gauzak sortzeko gogoak, eta uste dut hortatik seguro sortuko direla gauza berriak, eta ez dakit, uste dut igual gazteak izan daitezke gaitasun handiena izan dezaketenak berritzailetasun hortan, ez? Gu gehiago gaude sartuta berrikuntza horretan, eta uste dut konpleju gutxiagokin sortu ditzakegula gauza berriak, igual, ez? Nik uste dut askotan konplejoak izaten ditugula gauza berriak sortzerako garaian edo gazteok gauzak egiterako garaian ere, hain zuzen ez digutelako ahots hori eman, eta orduan ahots hori hartu behar dugulako, ez? Eta aldundu behar garelako hortan, eta guk sortu, ez? Eta uste dut ez dela lotxarik izan behar, edo ez dela konplejurik eduki behar gauza berriak sortzeko edo gauzak egiteko, ez? Eta gauzak igual gaizki aterako zaizkigu, seguru, denei ateratzen zaizkigu gaizki, baina, bide hori bera eta saiatze hori bera uste dut polita dela eta merezi du. Edo uste dut gazte komunikazio proiektuak izan direla eta direla gazteontzako ahalduntzeko kriston tresna baliagarria, alde batetik gazte komunikazio proiektu horretan parte hartzen duten kideentzat, kazetari edo komunikazioaren munduko komunikatzaile edo militante edo nahi duzun bezala deitu hori bezala, hor saltxatzen hasten zarelako eta hasten zarelako praktikan jartzen ikasi duzuna eta uste dut kriston aukera eta eskola izan direla, niretzat behintzat hola izan da, eta beste alde batetik gazte kolektibo eta norbanakoentzako ere bai ahalduntzeko aukera ere ematen dutela, hain justu gaztei ahotsa ematen dielako, hitz egin behar dutelako gazteekor, eta askotan kostatzen zaigun arren, hori, nik uste dut gazteok orokorrean gure buruari sinesgarritasuna emateare kostatzen zaigulako, gure hori hola izan arren, hor hitz egitea edo parte hartzea uste dut ahalduntzeko aukera handia dela.